Eguerdion. Arantzazuko amaren eguna ospatzera bildu gera Leizonetan denok. Gipuzkoa eta Bizkai osoa ere bai. Eta lehenengo Euskal Herriko lehendakari nagusiari Imanol Praderari ongi etorria. Ongi etorria baita Gipuzkoako Foru Aldundiko arduradun eta laguntzaileoi ongi etorria. Ongi etorria Oñatiko udaleko arduradunoi eta Segura Irratiaren bidez gurekin parte hartu nahi duten guztiei. Ongi etorria baita Oñatiko eta Euskal Herriko erromes guztioi, denok zerate ongi etorriak. Denok zerate Arantzazuko amaren seme alaba maite eta kutxunak. Jarraitu nahi didana betor nirekin, ni naiz bidea, hotsegin zuen Jesusek Palestinako jende artean ibili zenean. Bidea eta Jesusen jarraipena erabili dugu otoitz gai eta hausnar gai 9 urren osoan. Nola egin emankor eguneroko bizitza txikia eta agorra. Mariari doaina handiaren emakumeari begiratu diogu. Berak jakin izan zuen, bere eguneroko bizikera txikia mirari handi eta eder bihurtzen. Jesusen ama izatetik bere semearen jarraitzaile eta ikasle izatera iritsi zen. Zenbat aldiz utzi behar izan ote zuen bere bizitzaren norabidea bere seme eta Jesusen eskuetan. Gaur, Arantzazuko gure amari begiratzen diogu, Jesusen ikasle saiatuari, eta Jainkoaren ongi nahiez bat betea ikusten dugu. Mariak erakutsiko digu Jainkoaren bideetan zoriona aurkitzen. Eguneroko bizikera txikian gauza handiak bizitzen. Eskerra honez hasi gaitezen, hasi dezagun gure otoitzaldi hau kantatuz. Zeru lurren erregina, piztu zaigu Jesus, aleluia. Aitaren
eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti zuekin. Gaur Arantzazzuko amaren itzalera biltzen gara, beraren sinismenean Eukaristia ospatzeko. Mariak garamatza jaunaren errukitara, eta jaunaren bizitak poztuko gaitu berrionaren barkazio ederrez. Jesus jauna, Andre Maria gandik... Jesus jauna, Andre Maria gandik, errukiaren berri on zaituguna, erruki jauna. Jesus jauna, munduko pobreentzako, errukizko besarkada zarena. Kristo erruki. Jesus jauna, Maria zure ama, gizaki guztion ama egin duzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu haintza.
zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita errukitzua, maitasun leiale zurbildu zatzaizkigu, Arantzazuko Ama Maria Virginia azaltzean. Egizu mundu honetako irritzetatik askaturik, fedez har zaitzagula eta maitasunean bat egindako familia izan gaitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gure bizi ezinari doainez erantzuten ari da jainkoa beti. Jainko honegilearen laguntza sumatu zuen Juditek eta Israel osoak eta ara nola agertzen duen barruko esker ona. Orain Juditen liburutik entzungo dugu zatiak esango digu hori. Cómo agradecen Judit y el pueblo entero las ayudas recibidas de Dios. Escuchemos. Judit liburutik, egun haietan Joakin apaiz nagusia eta Jerusalemen bizi ziren Israeldarren arduradun biltzarrekoak etorri ziren, jaunak Israelen alde egindako harrigarriak ikustera. Baita Judit ikustera ere. Juditen etxera iritsi zirenean, aho batez zorionak eman zizkioten denek esanez. Zu zara Jerusalemen aintza, zu Israelen arrotasunik handiena, zu gure herriaren ohore gorena. Hori guztia zeure eskuz egitean, zoriona ekarri diozu Israeli eta atsegin eman jainkoari. Bedeinka zaitzala jan ahal guztidunak betieran. Eta herri osoak esan zuen, alabedi. Orduan Juditek esan zuen, kantu berria kantatuko diot neure jainkoari. Handia zara, jauna, eta ospetsua. Indarrez harrigarria, garaitezina. Zerbitza zaitzatela zure zorkari guztiek, zuk agindu eta sortu bai ziren. Zuk arnaza bidali eta eratu zenituen. Inor ezin aurka egin zure ahotsari. Jaunak esana, Ama Virginia doatzuzu, jainko semea mundura sortu bai diguzu. Denok berriz. Ama Virginia doatzuzu, jainko semea mundura sortu bai diguzu. Jaunaren handitasuna dut goreste, pozaren pozez daukat barrena. Jainkoa bai du salbatzaile, bere mirabezerez, honengan jarri ditu begia. Denok. Ama Virginia doatzuzu, jainko semea mundura sortu bai diguzu. Doatzu deituko
Gauza hundiak egin ditu nire alde algoztidunak. Santua da eta gizaldiz gizaldi errukitsua, begirune dioten entzat. Jainkoaren ongi nahia laguntzailea erakusten digu San Paulok ere. Seme alaba zeratelako, bere semearen espiritua bidali du jainkoak zuen bihotzetara. Aba, aita, deika ari dena. Hori esaten die Galaziarrei bere eskutitzean. Dios envió a su hijo nacido de una mujer para rescatar a los esclavizados, nos dirá en su carta a los Gálatas. San Paulo apostoluak Galaziarrei egindako lehenengo gutunetik, senideok. Garaia betezenean, bere semea bidali zuen jainkoak, emakumeagatik jaioa, legepeko egina legepean zirenak askatzera, guk seme alabatzakoa argen esan. Eta seme alaba zareten seinaletzat, bere semearen espiritua bidali du jainkoak zuen bihotzetara, aba, aita, deika ari dena. Beraz, aurrerantzean ez zara esklabo, seme edo alaba baizik, eta seme edo alaba bazara, baita oinordeko ere jainkoari esker. Jaunak esana, Eskerak zori jauna. Bere seme alaben ardurarik baiote du jainkoak. Zorionekoa zu sinetsi duzulako. Bere esperientziaren gozoa kantatzen du Mariak, haundiesten du nire anima jauna. Jainkoaren doainak dena biziarazten du. El don de Dios renueva la vida toda. Vamos a escuchar al propio Jesús en el Evangelio. Con todo respeto nos ponemos de pie y cantamos el Aleluya. Denok aleluya. Zorionekoa zu, Maria Virgina, sinetsi duzulako. Beteko gaitu jaunak esan dizu guztia.
Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Maria jeiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen Judeako herri batetara. Eta Zakariasenean sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik niri, nire jaunaren ama niregana etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak sabelean. Zorionekoa zu sinetsi duzulako. Beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, handiesten du nire animak jauna, pozaren pozez daukat nire barruna. Jaunak esana, eskerrak apaiz lagunok, herri agintariak, herri agintari maiteak, Eliztar eta fededun maite guztiok. Pasaden urtean, egun honetan, Erroman nengoen gotzai berrien ikastaroa egiten, eta zin izan nintzen egon zuekin. Egun importante honetan, gure Elizbarrutirako, egun importante honetan. Gaur bai, beste urtetan bezala, Santutegiko Eliza honetara jende mordo bat hurbildu da. Arantzazuko Mariaren gaurko jaiaren inguruan, Gipuzkoarazko biltzen gara Mariaren omenez. Gure Gipuzkoako amaren eguna ospatzen dugu. Ohitura polita da benetan, baina ez da hori bakarrik. Ez da bakarrik ohitura bat. Kristauontzat, ona etorriaz ez dugu batez ere aintzinako ohitura bat betetzen, baizik eta guri sinismena aitortzen eta ospatzen. Gure elkarteak Arantzazuko Ama Mariaren bere bizitzarako argia eta inspirazioa aurkitzen du. Arantzazuko Ama ospatzen dugu, Gipuzkoarroentzat oso maitea den jaia, bere erlijioaren ikuspegitik eta gure Elizbarrutiko tradizioaren parte garrantzitsua eta oso maitea delako. Dudarik gabe, kristau fedeak eta horretatik datozkigun balioek gure herriaren bizitza aberastu eta ernaltzen dute. Taldi berean,
elkar bizitzan eta guztion honean harmonia bilatzen duten herritar gisa gure bizitzari horizonte etikoa ematen diote. Gipuzkoan fededun ez diren askok ere eskertzen dute. Eta kristau elkarteak guztien onari ematen dion aberastasun hori aintzat hartzen dute. Gaurko jaieguna benetan ederra eta pozgarria da Gipuzkoako kristauentzat. Gogora dezagun pixkat gure Arantzazuko Ama Mariaren istorioa. Gogoratu nola Baltzategi baserriko Errodrigok etxeko hauntzen bila zebilela eta zintzarri hotza entzun omen zuen. Gogora dezagun Errodrigoren inozentzia, amaren irudia Arantza tartean aurkitzean. Arantzantzu, tú entre los espinos. Benetan gertakizun esanguratsua izan daiteke gaur guretzat ere. La alegría de María al visitar a su prima Isabel que hemos escuchado en el Evangelio no es una alegría al margen de la vida normal. En la vida normal también hay espinas, también hay dificultades. Historia honetan, inspirazioa aurkitzen dugu gure bizitzarako. Los creyentes sabemos que también en medio de las espinas, en medio de las dificultades de la vida, podemos encontrar la presencia de Dios, la presencia también de María, que nos acompaña y nos sostiene. Qué distinto es vivir las dificultades cuando nos sentimos acompañados en medio de ellas. Qué diferente se viven las penas también cuando estamos al lado de nuestra madre. Los que todavía tenemos la suerte de tener madre, sabemos muy bien lo a gusto que se está en casa cerca de ella. Arantzazuko amarekin egotea, gure bizia itxaropenaren ezaugarri eder eta pozgarri bihurtzen da. Mariaren bizitazioak badu guretzat irakaspen eder hau. Bizitzako pozak, ametsak eta saminaldiak ezagutu zituen Andre Mariak ere. Bere bizitza osoan jainkoak nahi zuena egiten zintzo ahalegindu zuen. Atsekabeetan jaunaganako konfidantza osoa inoiz galdu gabe. Baditugu guk ere saminak eta nahigabeak. Bihotza goibeldu eta geroa iluntzen dizkiguten ezbeharrak. Irten biderik ez dagoela pentsarazten digutenak. Itxaropena moteltzen diguten akatsak, eragozpenak eta trabak. Baina sinuzdunak gara. Eta jaunaren promesan sinisten dugu. Gogoratu promesa honetaz. Ni zuekin egongo naiz beti. Zuekin nago eta egongo naiz beti mundu hau bukatu arte. Eta hori da gure fedea. Jauna beti gurekin egongo dela. Al celebrar nuestra fe en Arantzazu, fortalecemos la propia fe de cada uno. Arantzazu es un lugar donde
se experimenta de una manera más fácil, si cabe, la proximidad de Dios en medio de una naturaleza exuberante que nos habla de la grandeza y del poder de Dios. Un espacio en el que nos sentimos también como en casa de la Madre. Nos sentimos bien. No dejemos de venir aquí una y otra vez a renovar nuestra fe. Aquí encontraremos hermanos, nos encontraremos todos juntos bajo el amparo de María, unidos celebrando la fe. Bien sabemos que Aránzazu es un lugar privilegiado para hacerlo, un lugar en nuestra diócesis que es como una llamada, como una reserva espiritual también para nuestra vida. Aquí los guipuzcoanos y las guipuzcoanas recibimos la gracia de encontrarnos con Dios, quizá con mayor verdad, un poco apartados de los ruidos de la ciudad, con mayor intensidad, y si nos dejamos y hacemos un poco más de silencio en nuestra vida, escuchando la naturaleza y cómo Dios nos habla a través de tantas cosas, lo viviremos también con más profundidad. Gipuzkoatik etorri garen guztiok bi gauza, batez ere ditugu Mariaren aurrean jangoikoari eskatzeko. Lehenengoa, herriaren sinismena zaindu, sendotu eta aberaztu dezala eskatzen diogu. Hain sakon sartuta egon den fedea, ez dadila gure herrian moteldu. Bigarrena, eskatzen diogu jaunari gure familien alde. Urtso hasieran, jainkoaren bedeinkapena eta amaren babesa eskatzen diogu gure familikoentzat eta gure gertukoentzat. Baina ez ahaztu. La fiesta de la Virgen de Aránzazu es una fiesta que ha de llegar a todos los guipuzcoanos, en especial a aquellos que necesitan también ser visitados por María y les llene nuestra presencia de alegría, para aquellos que están afligidos por problemas, por tristezas, para aquellos que viven siempre con una mirada hacia abajo. Es una fiesta para que todos miremos hacia arriba. Mila esker, Frantziskotar anaidia, hemen ematen duzuen harreragatik. Zuei esker, edonork aurkitzen du leku honetan, zuen abegia, eta Arantzazuko amaren abegi gozoa eta zamurra. Ona etortzean denok etxekoak sentitzen gara. Benetan amaren etxean sentitzen gara, zuei esker. Gracias de corazón a todos los presentes que habéis venido a celebrar este día de fiesta a Aránzazu. Como decía, compartir la fe fortalece la de cada uno. Todos los presentes sois, en gran medida, el testimonio de fe y de esperanza para nuestra diócesis, para nuestra querida Guipúzcoa, también para este obispo que os quiere y reza por todos vosotros. Pedimos al Señor que la protección de la Virgen de Aránzazu también llegue a nuestras autoridades y que desde ellas construyamos con ellas, entre todos, un bien común que cada día se hace más necesario, que seamos capaces de dialogar, de entendernos, de
de llegar a buenos acuerdos, que seamos capaces de alejar de nosotros ese gran pecado de nuestra época, que es pensar solo con los nuestros, olvidándonos que la verdad es sinfónica, es una sinfonía que construimos entre todos, los que gobiernan, los que están en la oposición y sobre todo el pueblo, que es en definitiva quien elige a nuestros representantes. Que seamos capaces de alejar de nosotros toda polarización y que nos centremos en lo importante, que es crear una armonía entre todos y construir juntos el bien común. Eskari ezaiogun Jesus gure salbatzaileari, gure arantzazuko amaren bitartez, lagun dezaigutela gure asmo onak betetzen eta behar duguna lortzen. Hala beti. Eta zutik jarrita gure fedea aitortuko dugu. Sinisten alduzue Jainko Aita Algustiduna, zeru lurren egilea, Sinisten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza, Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Orain gure ama Mariarekin bat eginik guztion aita onari eskadi ezazkiogun gure errukiaren doainak munduko pobreentzat. Eskadezagun geuretzat ere erruki berritzailea. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Euskal Herrian bizi den Elizaren alde, bere mugetatik irten eta gizartera eraman dezan Jesusen berri ona. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure herriko agintari eta arduradun guztien alde. Gizarteko pobreenak ardura bereziz zaindu ditzaten, haien duintasunari lehentasuna emanez. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gaixorik bakardadean, ezinez, kartzelan, erbestean, beldurrez, zapaldurik, era batera edo bestera sufritzen ari diren guztien alde, gerratetan sartuta dauden herrien alde.
Arantzazuko amaren babesak bakeaz poztu ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Munduko herri pobreen alde, munduko zauruti guztien alde, beren herritik ihes egin behar izan duten errefuxiatuen alde, gogorkeria eta setakeriak alde batera utzita, ahulenen irtenbideak bihotz handiz laundu ditzagun. Eska dezaiogun jaunari. Hemen bilduta, Eukaristia ospatzen ari garen guztion alde. Mariaren gandik zerbitzuaren bidea ikas dezagun, eta jarrera horrek elkarren zerbitzura eraman gaitzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona gure elkarte honen eskariak, maiguzu zure berrionaren poza eta Andre Mariaren babes segurua. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ikitzen aiz
Zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizarteak salbatzeko. Jainko gure jauna, Ama Maria Virginaren otoitzari esker, bihotz zabalez bedeinkatzen duzu zure herria. Harritzazu gure emaitza apalauek, eta egizu hauen bidez izan zaitzagula geure artean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri, eta zu bedeinkatzea eta gorestea Mariagan egindako harrigarrietan, zeure maitasun neurrigabea erakutsi diguzulako. Elorrian azaldu zen Maria Virginia, eta amarengan Jesukristo zeure semea eman diguzu, eta era miresgarrian gure arteko egin zara. Jesusen ama guri amatzat emanez, zeure bizira dei egiten diguzu. Zugan familia bakarra osa dezagun, gure artean, Mariaren otoitzari esker santututzen gaituzu eta posten, gaiz guztitik askatzen eta zeure ganantz bideratzen itxaropenez. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu badao, santu ogiardo hauek, zure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berriz kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko izuriko dena.
egizue hau nire oroitgarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin. Hemen gure artean, Fernando gure gotzainarekin. Eta eliza egiten dugun gizone emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztio, betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zure amezu, elegetza
Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuen nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiguzu bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzea gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Ona hemen Jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontzuak jaunaren maira deitua. Eskerrik asko emango diogu Jainkoari hainbeste egin duelako gure alde. Kanta dezagun, eskerrik asko jauna. Eskerrik asko. Eskerrik asko jauna, gugan zaudelako, eta zure biziaz bizi garelako. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Zure hitzen gozotan, zu gure guidari, oki eta ardotan, zu gure janari. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, erakutsi diguzu zure
Indarra gurtzen ez dutena. Beren botere maitasuna dutena. Diruaren morrontzan lotzen ez direna. Pobreen zerbitzuan pobretzen direna. Beren arrazoi gogorkeria ez dutena. Gozotasun sendoz jokatzen dutena. Bizitzeko besteak hiltzen ez dituna. Pertsonaren berezko balioa aitortzen dutena. Gizakia zapaltzen ez dutena. Pertsonaren berezko balioa aitortzen dutena. Beren zuzentasuna interesa ez dutena. Beren interesa zuzentasuna dutena. Egin dezagun otoitz. Hona, zugana erromez goazela, zuk janaritzen duzu zure herria, eta Mariaren laguntzaz babeste. Zatoz beti gurekin, eta egizu maitasunean ibil gaitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zuretzat egin gintuzun. Maila eta esperientzia handietarako egin gaitu gainkoak. Ez bizi maila horren egarri dabiltza ezin etxiz. Jainkoaren nahira gure borondatearen ateak ireki behar dizkiogu. Horixe erakutse digu gure ama Mariak. Arantzazuko amaren ongi nahia senti dezazuela zuen bihotzetan bizitza osoa. Bizi itxaropentsu. Agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin. Eta Edenka zaitzatela jainko guzti zaltzua, Aita eta Semeak eta Espiritu Santua.